Senideek eta lerezko arduradunek funtsezko zeregina dute seme-alaben kirol jarduera osasungarria izan dadin haien ongizaterako. Garrantzitsua da kirolari adingabeen segurtasuna zaintzea, haiek estea eta prestakuntza egokia ematea. Gainera, familiek eta kirolariek ezagutu behar dute kirol erakundeak adingabeak babesteko duen protokoloa, indarkeria mota oro prebenitzeko eta horren aurrean jarduteko. Kirol jarduera, osasungarri eta segurua sustatzeko modu bat da alegina eta alderdi ludikoa baloratzea, emaitza baloratu beharrean. Edozein indarkeria mota prebenitzeko, garrantzitsua da adingabeen autozainketa sustatzea eta klubeko guztiei prestakuntza ematea adingabeak babesteari buruz. Zenbaitetan, adingabeak baztertzen dira eta eraso egiten zaie beren babesgabetasun egoera dela eta. Hots, adingabe izate utzagatik. Halaber, ezinbestekoa da gizarteak baztertzea aurrei zigor fisikoak jartzeko ohitura oro, eta errespetuan eta berdintasunean lan egitea eta estea. Oso garrantzitsua da adingabeek beren burua zaindu dezaten sustatzea nork bere buruari eragindako indarkeriari aurre egiteko, eta goiz detektatzea adingabeengan eragina izan dezakeen indarkeria mota oro. Horren ondorioz, osasun mentala edo fisikoa erasaten baita, edo elikadura nahasmenduak, antzietatea, depresioa eta bestelakoak agertzen baitira. Familiei galdetu behar zaie ea adingabeak ezoiko jokabideren bat izan duen, esaterako, umore aldaketak edo gustura dagoen taldearekin. Hori lagungarri izanen da indarkeria egoerak lehenago hautemateko. Gainera, jakinarazi behar diegu zalantzarik gabe hitz egin dezaketela entrenatzailearekin edo kirol erakundean adingabeak babesteko ordezkariarekin. Pertsonen arteko indarkeria prebenitzeko erakundearen jokabide kodearen eta entrenamendu estiloaren gainean sentsibilizatzea sustatu eta zabaldu behar dugu, ardatz hartuta erakundeko kirolari adingabeen tratu ona eta ongizatea. Horrela, ziurtatuko dugu familiek baloratu eta lehenetsiko dituztela kirolaren alderdi ludikoa, soziala eta prestakuntzakoa, ez dezaten interesa izan soilik kirol emaitzetan. Testuinguru indarkeria prebenitzeko, sustatu beharko dugu familiek eta adingabeek parte hartu dezaten erakundean erabakiak hartzen direnean, eta erakundeko jokabide kodeak bete ditzaten. Era berean, klubak arautu eta kontrolatu beharko du kirolariek modu berean parte hartzen dutela lehiaketetan, inor baztertu gabe. Jarraibide hauek betetzeaz gain, bestelako aukerak ere badira. Indarkeria mota ororen aurrean, tutoreak eta senideak beti jartzen ahalko dira, harremanetan entrenatzailearekin edo adingabeak babesteko ordezkariarekin. Gogoan izan familiek funtsezko zeregina dutela gure adingabeen ongizateari dagokionez. Adi egon behar dute adingabearen jokabidean gertatzen den aldaketa ororen aurrean. Gainera, protokoloa ezagutu behar dute, eta jakin behar dute nola jarri harremanetan talde teknikoarekin edo erakundeko babes ordezkariarekin. Halaber, familiek laguntza eman behar diote kirol erakundeari. Adingabeak ingurune seguru batean egin dezan kirola. Bereziki, lehiaketetara publiko gisa joaten direnean, kiroltasunaren eta ezibide onaren eredu izan behar dute. Adingabeen parte hartzea eta alegina baloratu behar dute, emaitzaren gainetik.